Joseba Villarreal gurekin daukagu, ze valorazio ikusi duzu, ze valorazio daukazu gaurko egunatik? Gaurko greba eguna, egun greba arrakastatxua izan dela duda izpirik ez dago. Gipuzkoa osoan herrietan barrena nabarmena izan da grebaren eragina, eta Donostian ere gaur egin dugun manifestazioa milaka eta milaka pertsona bildu ditu. Horri gehitzen baliogu Hego Euskal Herrian, gainontzeko lurraldetan, egon diran manifa potenteak eta grebaren jarraipena zalantzarik gabe gaur egongo eta gaur Euskal Langileria pozik eta gustora goteko moduan dago, antolatzaileak hala gaude. Hemendik aurrera ze pauso ikusten dituzu dute? Pausoak hemendik aurrera, orain arte egin ditugunen nahiko antzekoak dira. Orain urtebete maiatzaren 21ean greba orokor bat egin genuen. Garai hortan esaten genuen zer zetorskigun, batzuk greba politikoa zela azaltzen ziguten, greba guztia dira politikoak, politikak eraldatu nahi dituzten neurrian, baina batzuk Patxi Lopezen inguruko greba bat bezala katalogatzen zuten ura begibistan dago errekorteak etorriko zirela, egon badaude, daudenak okerrera jungo dira eta egunero borroka ugari daude enpresa eta sektoretan. Bihartik aurrera eraikuntza greba mugagabea, erresidentzietan ere greba, metalgintzan ere bai, arte grafikoetan ere bai, eta beste hainbat eta hainbat enpresetan. Hemen borroka besterik ez du balio gaur egun daukagun egoera aldatzeko. Mi esker. Bale.